Sarean zehar laurehun Sarean zehar hau hasteko, interneten daukagun altxor hoietako bati buruz hitz egin nahi genuen, jada, internet artxiv mugarri bat ospatzen ari duelako. Irabazi asmorik gabeko erakunde hau, 1986 geroztik jardunean, eta hortatik ona, ia bilioi bat webgune artxibatu ditu Wayback Machine deitzen den erramintan. Erraminta honetan webguneen bertsio historikoak kontsultatzeko aukera daukazue, eta kontsulta hori egiteko, webguneak jaso behar dira, gorde behar dira, 500 milioi orrialde egunero hartzen dituen sistema batekin egiten dena. Beraz, azken hogeita hamar urtetako interneta nola izan den, nola evoluzionatu duen ikusi nahi baduzue, hor dago Wayback Machine, bilioi bat webgune artxibatu dituena urte honetan. Gu atzera begira jarri ordez, aurrera begira jarriko gara beti bezala, berri teknologikoak komentatzen, beste gauzatxo batzuk dauzkagu ere, pizkat hitz egiteko eta zuei ere ezagutza hori emateko. Beraz, teknologiari buruz hitz egiteko gaiak mai gainean jarrita, hori izango da gure programaren edukia urrengo orduan. Eta gai horiek mahai gainean jartzeko, beti bezala, bi gaude hemen, horregatik pluralaren kontua, nire partetik Inigo Sendino, eta maiaren beste alboan, Borja Arbosa, arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Gauzatxo bat hasi baino lehen, egia da, gauza batzuk, gai batzuk dauzkagula jorratzeko, adibidez, aste honetan, astelenean, pikutara joan zan Amazon, kontzeptu bezala, zerbitzari, haien zerbitzarien parte bat, baina hori gerorako utziko dugu. Nire bizitza pertsonalean gauza bat gertatu delako, gertatu, ni egin dut, gertatu ez da gertatu, eta kakotxen artean ospakizunean nago, kotxe elektriko bat erosi dut. Hasiko gara parte horretatik. Eta kotxe elektrikoa erostea ez da hainbesterako, baina bai, egunero 100 kilometrotako trajektua egiten dudala, alde batera eta bestera, orduan, pixkat bilatu dut modua, egiteko bide hori, autonomia problemarik izan gabe. Erosio duen kotxea, bizkat testu ingurua jartzeko, 2008ko Opel Corsa E da modeloa. Ez da bereziki, bateria handiena daukan, uste dut direla 50 kilovatio, ez da bereziki handia, ez da bereziki askarra ere, en fin, ez da bereziki askarra, depende, zenbat zabaltzen diozun al acelerador, porque
Hori izan da, adibidez, nire bizitza normalan nabaritu dudan aldaketarik bereziena, ez? Egia da esaten dutela kotxe elektriko bat gidatzean lehenengo momentuan pizka bat ohitu behar zara nola gidatzen den espezifikoki kotxe elektriko bat. Bai, bi kontuetan, batetik ez daukanez caja de cambios, ez dauzka martxak eta ez dauka guztiak automatikoak dira. Hori da, ez dauka enbragea, orduan behin baino gehiagotan hori frenora zapaltzerakoan baita ere enbrage faltzu bat diot eta bapatean hori sekulako frenazoa eman diot, frenoko zera pedala da pizkatu zeagoa, orduan bi oinekin eman aldioz. Hori kotxe automatiko bati ohituta bazaude ez da inbeste aldaketa, baina ez baduzu inoiz ere egidatu automatiko bat lehenengo aldietan gertatuko zaizu. Eta bestetik, azelerazioa? Zenbat, ze azelerazioa? Uste zirela, honetan gaizka asko zadituagoa da, bera lagundu zidan erosketa egiterakoan, kotxe hau konkretuki dauzka 250 Nm par, eta ematen ditu momentuan, hau da, zu zapaltzen badiozu azeleradorari, jartzen da, pues jo que sé, dauka sekulako abiadura. Ez dut abiadura hori erabiltzen edo digamos, azelerazio hori erabiltzen normalean, baina egia da, adibidez, autopista batean juterakoan salida pizkat gehiago izatea, hori, beste kotxe bat aurrera atzerakoan, edo semaforotik ateratzerakoan batzutan gerta daiteke, ez bazaude ohituta. Rotonda batean sartzerakoan un poquito más con decisión, claro, depende ese kotxe daukasun, embrage acelerador hori egitea azkar, komplikatua izan leike, orduan, nire aurreko kotxean zela, 15 urte daukan Dacia Sandero batean, kostatzen zitzaidan, azkar ateratzea adibidez. Batez ere, zuk esan duzun bezala, geldituak dagoen momentuan, hori, geldi zaudenean, kotxea ateratzerakoan, hori nabarmenduko duzu nahiko desberdintasuna. Eta pixkate, erronka izan da, teorikoki kotxe hau dauzkala, 275 kilometro autonomia. Ez dira 300 edo 350? Ez da, teorian baina praktikan ezein beste. Baina praktikan kargak eta deskargak egiterakoan, markagaioan jarri duen gehiena, izan da, 275 olako zerbait. Eta horretan ere, begiratu behar izan dut, ze aukera dauden oraintxe bertan kalean kargatzeko kotxeak. Nire abantaia izan da, kasu honetan, noan lekura hor gertu kargadore bat dagoela, parke teknologiko batean dela, orduan, abantaia hori badaukat, egia da kargadore nahiko motela dela, kasu honetan 3.300 batiokoa, orduan, claro, 25.000 batio kargatzeko, pizkat zatiketa egin dezakezue, imaginatzeko 6-7 ordutan kargatzen duena, depende zenbateraino gastatu dudan, egun batzutan derako bateria erdia, justu erdia, batzutan dera 45, beste batzutan dera, depende. Baina orokorrean, karga erdia egiteko horrelako kargadore batean, 6 ordu, 7 ordu olako zen. Eta zenbat kobratzen dute horrelako kargaioak kotxea jartzeagatik? Daukate tarifak edo... tarifen... Ez que ja, tarifen mundua nahiko berezia da, claro, gasolina erabiltzen dituzten kotxea, zu gasolina batera juten zara, eta hor dago litroaren prezioa, baina kasu horretan, kilobati orduko izango da, ez, prezioa, gainera... zure etxean izango balitz faktura elektriko bezala. Gainera, erakutsiko dut, zenbat aplikazio dauzkadan, en plan kutre, hemen daukazu, zenbat aplikazio dauzkadan nire autorako. Hori guztia kargagaioak, Tesla, Thunder... Opelekoa, Electromaps pizkat orokorra dena, eta gero Thunder, Endesa, Iberdrola, Repsol, Wilet, eta Acciona. Eta
Horiek guztiak dauzkate kargagailu elektrikoak eta zu erabili behar duzu aplikazio hori kargagailuan ordaintzeko? Bai, olako zerbait. Electromaps erabiltzen dut pixkat ikusteko ze kargagailu dauden. Electromapsen ere batzutan agertzen dira hoteletako kargadoreak edo kargadore pribatuak, orduan, ondo ikusi behar da ze motatako kargadorea jartzen duen. Eta gero, besteak izan da, kargadore batera heldu naizenean, begiratzea ze konpainiakoa den, ze enpresakoa den, eta jeistea bere aplikazioa. Kasu honetan, esango dizut, nire gustorako edo ni eman diot erabilerarako, Thunder eta Endesa oso ondo, gainera Thunderreko aplikazioa bereziki oso informazio zehatza ematen du, bere abisatzen dizu karga hasi denean, karga bukatu denean, Thunder niretzat gustokoena, gainera kargadore sarea ere nahiko txukun daukate, kargadoreak mantenduta daude, ez daude ia inoiz zerbitzuz kanpo, orduan oso ondo. Endesarena baita, nahiko ondo. Repsol egia da Euskadin konkretuki hartu zuela edo garatu zuela Eusko Jaurlaritzarekin proiektua deitzen zena Ibil proiektu hori azkenean bere marka propioa gutxi gora bera desagertu da eta integratuta geratu da hor Repsoleko kargadoreak berak batzuk ez daude oso ondo, batzuei argiztapena falta zaie, olako zerbait, baina eta aplikazioa ere ez da zehatzena, baina ondo dago. Iberdrola eta Akzionarekin ezin dugu gehiago. Iberdrolarekin esperientzia nahiko latza izan da, batez ere alta ematerakoan ez zuelako, ez dakit nire profila zuen onartzen, orduan alta ematea arazoa izan da. Akzionan ere nire kotxeko zehaztasunak eskatzen zituen, baina ez zituen onartzen, momentu batera arte ez dakit zer egin nuen onartu zituela, orduan, eta Akzionaren kasuan adibidez Barakaldoko IKEA dendan daukate Akzionako kargadoreak, lehen Iberdrola zeukaten eta Akzionara aldatu dute, kargadorean jartzen zuen 22 kilovatio arte kargatzen zuela, nire kotxea kargatu zuen 5 minutu ez gehiago 7 kilovatiotan. Pues ez. Niretzat hori konkretuki ez zuen merezi. Eta Iberdrolaren kasuan topatu ditudan kargadoretan bertan ez dut arazo gehiagi. Kargadoretan bertan junintzan behin Zubiartera, zentro komerzialera, eta hor Iberdrolako kargadoreak dauzkate, baino egun horretan denak zerbitzuz kanpo zeuden. Egun horretan, baino momentu horretan beste kotxeak zeudelako kargatzen, baino ni hor ematerakoan kargatzeko errore bat jartzen zuen eta ez zidan utzi. Orduan, azkenean oso zatituta dago karga sarea, baino, ni uste nuen fidagarrienak zirenak, nire pentsamenduan kontxo Iberdrola, esperientzia gehien daukana elektrizitatearekin eta pentsatzen nuen sarerik onena izango zuela, ez, kasu honetan, Thunder por goleada. Eta kargagailu bat falta zaizu Iñigo, zure etxekoa. Hori egia da. Alde batetik, por cierto, kargagailuak ere begiratu behar dira, zemotatakoak diren batzuk azkarragoak direlako eta konektores berdina daukaterako, txak bi konektore batean daukat deitzen dena combo. Azkenean kotxe elektriko bar kargatu dezakezu entxufe arrunt batean. Baina, galdera eta zenbat irauko duen karga hori. Hori baita. Begira, justu lehen komentatu dudana parke teknologikoan erabiltzen dudana 3300 batiotan,
hori da etxeko entxufe bat ematen dizun almena. Bai, mugikorra kargatzen ari balitz bezala. Bueno, a ber, mugikorra gero bere konbertsioak egiten ditu. Bai, baina bueno, erabiltzen duzun entxufe berdera bada. Bai, edo radiadore bat jartzen duzun entxufean, hor kargatu alduzu kotxea, arazo barik, egia da zure etxean kontratatuta izan behar duzula 3,3 kilovatio baino gehiago, bestera ez duzu abiadura edo potentzia horrekin kargatuko. Horretaz aparte, hori esan dakoa, nire kotxearen kasuan konkretuki, horrelako kargadore batean, bateria erdia, 7 ordutan, orduan bateria osoa, 14 ordutan, gutxi gora bera. Honen txipa baita ere, pixkat aldatu behar da, eta ez da kotxea utzi behar karga erdian. Hau da, aukera duzunean, nire kasuan lanera juterakoan eta lanetik voltatzerakoan, kargatzen dut topera, beti prest izateko. Claro, nire kasuan ere, bidaia, entre comillas, motza da, eta uste dut behar bat sortzen bada, joan etorria egin aldu dala arazo barik karga batekin. Baino, hori baino bidai luzeago egiteko, ja arriskuan... Zure oporretan ja arrisku gehiago egongo zara gutxienez kotxea erabiltzen baduzu. Bai, baita ere da planifikazioaren kontua, hau da kargazaren informazioa hor dago, eta da ikustea ber ze kargadorean karga dezakezun. Por cierto, prezioi buruz, adibidez Repsoleko kasu horretan, parke teknologikoan kargatzen dut 0,34 euro kilovatio orduko, hori da tarifa. Zunder adibidez dauzkan kargadoreak Bilbon zehar konbenio bat daukatie udalarekin, orduan kasu horretan tarifa da, esango dizut konkretuki, uste du zela 0,34 baita. Baino beste kargadore batean, euro erdi kilovatio orduko baita kobratzen dutek kargadore askarretan. Adibidez, zin izan zen azkena akzionako edo kargadore askar batean, euro erdi kilovatio orduko kobratu nahi zidat. Bai. Zan nuela, esetz, beste kargadore bilatuko nuela. Kontekstuan jartzeko, zure faktura arrunt batean, zure etxeko faktura arrunt batean, kontsumorako ni esango nuke 0,20 edo gutxiago direla tarifa normal. Baita ere hor ez da kontatzen peajeak, ez dira kontatzen potentzia, ez da kontatzen beste kontzeptu batzuk zure faktura arrunt batean ordaintzen dituzunak, baina geratzen bagara bakarrik kontsumoarekin, hau da, zuk esan duzu kilovatio orduro daukan prezioarekin, normalean merkatuan aukeratu dezakezun prezio bat 0,15, 0,20, hortik doa. Claro, kontuan hartu behar dugu, kasu honetan bakarrik hori, kontsumoa ordaintzen duzula, etxeko tarifa batean dau alde batetik potentzia... Zure etxean merkeago aterako da. Ze almena daukasun, hori, elektrizitatea erabiltzeko eta gero kontsumoa. Noiz ikusiko dut edo nola ikusiko dut tarifa hauek kompetitiboak diren edo ez, nire garaje plazan kasu honetan kargagoioa jartzerakoan ni jarri beharko dut beste eraikin batean dagoen kontadore bat berria eta kontratatu elektrizitatea bakarrik horretarako, horretan ikusiko dut hori media egiten zenbat kargatu dudan edo zenbat kontsumitu dudan entxufe horretan edo puntu horretan gehi potentziaren kostea, horrekin kalkulatu dezaket hau kompetitiboa den edo ez, baina printzipioz la intuición me dice Zunderkoak 0,34 0,36an bai, ez dagoela gaizki 0,50an ez beste agian ez horrela ideia txiki bat egiten, eta hori zen da nire azken egunetako abentura, oso pozik nago nire kotxe berriarekin, esan behar dizut, elektrikoaren gauza da, gidatzeko laguntzak, kontrol de cruceros, dakizer, da
tremendo, baina tremendo. Eta ba hori, zarataren kontua, azelerazioa eta bueno, azelerazioa batez ere oso leuna dela, oso establea da gainera, kotxe elektriko guztiak daukate bateria hor behan, zoruaren behan, orduan, eta hori da kotxeak daukan, txasiaren aparte, kotxeak daukan pisu gehiena, orduan, gravitate zentroa oso baxu dauka, eta da super establea, kurbak hartzerakoan ere, pasada bat. Eta ez da sekulako, ez da Tesla bat, osea, ez ditut 350.000 euro gastatu nire kotxean, ez pentsa, el sueldo no me da para tanto. Baina esperientzia da, benetan, ba hori, ez dut disfrutatzen, gidatzen, baina egia da, esperientzia, bueno, nahiko inkomodo bat izatetik, nahiko erosoagoa, da orain, ba hori egunero 200 kilometro egitea. Ba, posten nahi Inigo zu aste honetan estreinatu duzun mugikortasun sistema berria, eta gai hori aprobetxatuz, kontatuko dugu aste honetan baita ere gure Eusko Jaurlaritzak estreinatu duela mugikortasun sistema berri baten izena. ¿Entzun duzu? Bueno. Es que me quito las gafas, los cascos, eta ez dakize gehiago. Ezin dut. Hau da, hau ez da beriziki teknologikoa, baina baita ere komentatuko dugu. Azpiegiturak eta mugikortasuna. Bueno, azpiegiturak ez dira. Bueno, azpiegiturak hor zeuden, baina zerbitzua. Zerbitzua, bai, Eusko Jaurlaritzak urtarrilaren batetik hartu du, esango dut, aldirien kompetentzia, bai? Aldiriko trenen kompetentzia, hobeto esan da, orain arte Renfek ematen zuen zerbitzua, eta hemendik aurrera baita ere Renfek emango duena konzesio hori edo bueno, asignazio hori uste dut 2028 arte edo lako zerbait. Oraindik Renferi falta zaio zerbitzu hori bueno, berriz lizitaziora juteko, ez? Baino bitartean, Eusko Jaurlaritzak dauka kompetentziak presioak jartzeko, maiztasunak jartzeko, eta Renferi eskatzeko behar diren baliabideak maiztasun horiek betetzeko, eta izen aldatzeko. Ezen behar izen aldatzea. Hau da, Renfek orain arte, parte batetik, aldiriak edo aldirikoak marka ez du bereziki esplotatu. Normalean jartzen zuen gaztelaneraz, cercanías, eta punto. Bai. Pedro Sánchez gobernura eltzerakoan, bai aldaketa pixkat egin dute, 2021 aurrera egia da, euskeraz egiten dutenen komunikazio hori, aldiriak, edo uste dut orain aldirikoak marka erabiltzen dutela, baina ez dauka hori presentzia handirik. Eusko Jaurlaritzak zerbitzua hobetu, tarifa integrazioa hobetu, ez dakit, baliabide gehiago jarri zituen zerbitzu hau hobetzeko, gainera azpiegituran arazoak egon direnez, bueno, arazo horiek konpontzeko kapasitatea ez dauka, egia da, adif kudeatzen duelako ala ere azpiegiturak, baina bueno, hau da, zerbitzu osagarriak, autobus zerbitzu osagarriak jartzea bai dagoela bere kompetentzian, edo maiztasunak aztertzea zerbitzu beha emateko baita ere bere kompetentzietan dago. Bueno, baina hori ez da garrantzizkoa, Inigo. Irudiz, hemen garrantzizkoena da izen aldatzea, bai, gobernu zentralekin geroz eta gutxiago lotzeko. Ta punto. Hori da. Pues me cago en sus putos muertos. Katalanerak egiten dutenen, guk ere. Es que, a ver, hori ez da... Egia da, Katalunian ez da deitzen cercanías. Bai, Rodalias deitzen da. Bai, eta hori da Generalitatek jarritako izena. Egia da. Baino, en fin, baita ere, ikusi beharko genuke zein izan zen lehenengo algo la gallina haien kasuan, zein zuten lehenengo. Gauza da, beraiek bere izen berezia daukatela. Ordun zergatik ez?
Zergatik ez jarri izen berezi bat, eta nire galdera, zergatik ez erabili Euskotren? Lehenengoz, Hor zegoen! Euskotren, Ez da euskazu eskubideirik jartzeko Euskotren izena? bai, Euskotren lineak A1, A2 eta A3 Renfe kooperatuta, punto. Euskotren, jazta. Hori alde batetik. Zerbitzuak ez badituzu nahaztu nahi, ze behar dago marka berri bat bilatzeko. Eta gainera, marka hori aurkezten baduzu, pues bueno, sin más, marka bat aurkezten, baina gainera egiten dugu inkestatxo bat, irekia webgunean, jendeak esateko ze iritzi daukan. Claro, jendeari bakarrik galdetzen diozu markari buruz. Galdetuko bazenioke markaren galdeketari buruz ze iritzi daukaten. Hori ez da garrantzitsua. Esango dizute, pues que te metan la marca por el culo. Zerbitzua hobetu behar dela. Baina hori guztia... Boskatu zenuen inkestan, Inigo? Ez, niri ze marka jartzen dioten. O sea, como si se llama el tren volador de yo que sé qué. Berdin zait. Kontua da, zerbitzu ona eta gero eta bea... Baina kontatuko dugu zein izan den irabazlea? Kontatu, bai. Gure izen berria aldirientzat deitzen da lotu, biterekin. Lotxu. Biterekin. Gainera, zaila pronuntziatzeko. Ba, eta komplexua jartzeko. Pues haber votado por la otra. Es que a mí no me mires, yo voto a codo, ¿sabes? A ver, es que benetan. Eta ez bakarrik, ni ja imaginatzen dut beren urrengo mugimendu berezia. Abesti bat atera. A ver. Bueno, A ver. Nire alabak entzuten du batzutan batu, dena batu, erabiltzen den abesti bat, ez dakit noren den jabetze intelektuala, orduan barkatu abesten badut gaizki edo ez baden abesti berazia ez dakit dela Pirritx eta Porrotx. Ez dakit, momentu hontan atera dut Kantu kolore deitzen. Kantu kolore, kantu kolore. Ba, kantu kolore emango diogu kasu honetan kreditoa besti hori ateratxagatik, eskubideak erosi eta gero esango dute lotu, dendena lotu, txukun trenean sartu. Country estiloa gainera, zera. Beitu, Madre mía. Increíble. Hori bai dela garrantzitsua, Inigo. Ez duzu pentsatzen ze garrantzi daukan Euskadin bizi den biztanleria osoa jakitea daukala bere tren aldiri propioa. Begira, batzutan, pentsatzen dut programa hau, programa honetan txantxa gehiagi jartzen badugun, baina eske errealitatea ja bere txantxa propio da, eske benetan. En fin, hau aldirien kontua, ni gainera euskeraz aldiriak deituko diote mendik aurrera betirako, termibus denez, hemendik ja existentzia bukatzen denen arte, aldiriak, gainera ez aldiriak, a tomar por culo. Zertarako inbertitu marketan, Inigo. Edo Twitterri, orain deitze diogu Twitter, eta, bueno. Bueno, baina hori, nahi baduzu egunen batean, ez dakit euskarazko marka adituren bat dagoen, baina erderaz bai, tipo, izugarri bat dago ditzen dena Fernando de Córdoba. De hecho, duela gutxi bidali zidan txartel batzuk, eta baita ere bere lehenengo liburuaren promozioa bidali zidan. Promozioa egin aldiogu baita ere. Los secretos de las marcas. Los secretos de las marcas. Eta tiponi, hori, behin baino gehiagotan, gutxi nahi baduzu kamerara markadorea, ya que estamos, ya promozioa egiteko. Tiponi, behin baino gehiagotan, entzun diot, gauza oso basiko bat dela, markaen kontua, joan behar dela baita ere, zerbitzu esperientza batekin, hau da, marka bera ez du esan airik, ez badiozu jartzen pertsonarekiko esperientziaren bat. Orain olertzen dut dena. Horregatik kendu diote Renfe aldiriak marka hori. Zeren jendea Renfe aldiriak entzuten duenean esperientziak ez dira osonak izaten. Baina esperientzia bera ez baduzu eraldatzen, ez baduzu
hobetzen... denbora eman, hiru egun pasa dira bakarrik izena aldatu dudanetik. Hori da... Agian urrengo astean, ja izen berriarekin zerbitzua primeran funtzionatuko du, izen berria izan da. Primeran EITB-ko plataforma. Bai, egia da, barkatu, hori beste gauza bat da. Baina, eske hori da kontua, lehenengo hobetu zerbitzua eta behin zerbitzu ona daukasun, saldu dezakezu marka berria, trenen diseinu berria, presentzia berria geltokietan. Ideiarik ez daukazu inigo, lehenengo aldatzen diogu izena, eta gero ja betea eraldatzen dugu, ja si eso. Dirudienez, bizitzari buruz puta ideari. Ez zara marketingien expertoa, orduan zergatik esan. Egunen batean deituko marketing esango dut, esperturen bat, honi buruz... Eusko Jaurlaritzarena. En fin, kontu teknologikoetan murgilduko gara, kasu honetan, akatzei buruz itxiten. Beitu. Akatz, inoiz, medik aurrera Eusko Jaurlaritzak ez digu, ez da egunon esango, ja, ahaztu diru laguntzaz, ez da egunon. Ze diru laguntza? Zer? Bueno, akatzei buruz itxeiten, jakingo duzue, azken egunetan, konkretuki urriaren 20an, Amazoneko odeia erori zela mundu osoan automatizazio akats baten ondorioz hori da, berriaren pizkat mamia eraginak ikusi ziren, baina pizkat komentatzeko ze gertatu zen konkretuki, kontatu behar dugu Amazon Web Servicesen mundu mailako kolapsoak sarbiderik gabe utzi zituela milioika erabiltzaile eta mundu osoko milaka zerbitzu ere eragin zien. Amazonek azaldu du itzaldaldiaren arrazoia Virginiako eskualdean zituen datu base nagusietan, DynamoDB sistema erabiltzen dituenak, automatizazio akasdun batek sortutako jauziko gertakaera batzuk izan zirela. Akatz horrek erregistro huts bat sortu zuen domeinu izenen sisteman, DNS sisteman, interneteko funtsesko osagai bat dela, eta horrek domino efektua eragin zuen plataforma globalak geldiarazi zutena haien artean, Amazoneko Alexa nora ere, baina baita Reddit, Duolingo, Ticketmaster, Crunchyroll, Santander, BBVA eta Clash Royale, Fortnite eta Roblox ere, hau da, Amazon AWS zerbitzutan bere oinarria daukaten hainbat zerbitzu. Amazonek gutxi gora bera kontatu du lehenengo ordutik, goizeko lehenengo ordutik ikusi zutela arazoak sortzen ari zirela. Amazoneko barneko 74 zerbitzueri ere eragin zien, beraz zerbitzuek erabiltzen dituzten hainbat sistemak arazoak izan zituzten. 3 orduko lanen ondoren gutxika zerbitzuek berreskuratu ziren. Datua pizkat jartzeko edo testu ingurua ikusteko, Down Detector atariaren arabera 8,1 milioi erabiltzaileek baino gehiago arazoak reportatu zituzten 2000 enpresa baino gehiagotan. Orduan, eta gainera erabilera handia duten enpresa hauetan. Azkenean, hau da, kotxe bat bilatzea bezala. Hau da, DNS da kotxe matrikula bezala, bapatean matrikula guztiak ezabatzen badira, ez dakizu zein da Sandero den noren. Bai, ja, gogoratzen dut, ez dakit zenbat hilabete ja pasata, beste episodio gertakara bat kontatu genuenean, zu azaldu zenuela nola funtzionatzen duen DNS zerbitzariak, eta horrek ezin diotela sarbideak aurkitu, eta horrela zu geratzen zara internete gabe. Niri deia, atentzioa deitzen didan gauza da, ze menpekotasuna daukagun gaur egun horrelako zerbitzarietan. Hau da, zerbitzari bat puskatu eta internet guztia pikutara juten da, edo ez internet guztia, baina interneten zati nagusia. A ber,
Amazon Web Services, evidentemente, ez da zerbitzariak gutxi zerbitzari kudeatzen dituen pertsona, enpresa bat kasu honetan, baina, Claro, eske hor dago, gainera, behin baino gehiagotan, eta gogoratzen dut, ja, urte asko daramatzala, internetaren fragmentazioa, independentzia eta kontzeptu horiek, hor saltzen, ez? Azkenean, oso erosoa da eta oso merke gainera Amazoneko azpiegituretan hainbat zerbitzu izatea, oso merke asterisko, baina esango dugu baietz. Nahiko merke. Baina hori, horrek daukan arazoa azkenean da, enpresa guztiak beste baten azpiegituretan badaude, azpiegitura horiek akats bat dutenean, eta beti akatzak izango dira, gauza batetik edo bestetik, kasu honetan izan da informatikoa bera, hau da, akats logiko bat, baina gogoratu behar dizuet, nire korreo zerbitzaria duela 3 urte IARS-ela. Hau da, OVH-ko instalazio batean zeuden zerbitzari guzti horiek erreziren goitik bera, eta nirea zegoela alboko eraikin batean salbatu zen pues de puro churro, baina de puro churro kasualitatez. Orduan, ez dira bakarrik konfigurazio arazoak edo arazo informatikoak, baita ere da segurtasun fisikoa eta baita ere da hainbat kontu. Orduan, hori niretzat da lehenengo arazoa, eta bigarrena, hainbat gailu konektatu erosten ari ditugula, gutxi egia esan da, baina erosten direla egunero, zerbitzari horien menpekotasuna dutena. Adibidez, azken urteetan bogan jarri den koltsoi konektatu oiek urarekin eta zera temperatura kudeatzen dituztenak eta bar, Amazoneko zerbitzarietara konektatzen dira. Claro, egoera izan da gau horretan askok ezin zutela bere koltsoia temperaturan jartzea, aplikazioa konektatzen zen Amazoneko zerbitzari batera. Jarri kamera, mesedes. Egia esan da, zure aurpegia ez da oso ondo ikusten, mikrofonoa daukasurako oso goian. Koltsoi bat igo pizkat mikrofona zurera? Dagoela internetera konektatuta. Bai. A ber, sistema berez, bere logika dauka, hau da, zure gorputza, batez ere, utzi zenuko bezala. Ya está. Bueno, kontua da, sistema bere logika dauka, hau da, zu bikotearekin lo egiteko momentuan temperaturaren erregulazioa oso ezberdina izan leike bat eta bestearen artean, eta berez ura jartzea koltsoi bati temperaturaren erregulazio hori egiteko ideia ona izan leike, así como konzeptu. Erosotasun gehiago izateko eta hori ez da zoramena. Zoramena da sistema hori daukazula literalmente zure mugikorretik 2 metrotara eta Amazoneko zerbitzaritara Virginiara konektatu behar dela, zure alboan daukasun aparatu bati esateko 22 edo 23 grado nahi dituzun zure koltsoien. Hori da zoramena niretzat. Bueno. Eta smart homearekin egiten diren nire iritzia utziko dizut programaren bukaera arte, momentu ontan ja ez daukadalako eser esateko. Hortik jungo da gaurko titulola izan leike. Vamos. Beste kontu batzuk komentatuko ditugu, kasu honetan Europakoak, Europa mailan gertatzen ari direnak, baino ez dira berez Europako instituzioak bultzatuta, beraz, sintonia hori gerorako utziko dugu, baina bai komentatu nahi genuen sare sozialen saretan aldaketa batzuk proposatzen ari direla Europa mailan. Hala ere, sare sozialek haurtzaroan duten
duen eraginari buruzko kezka lehentasun bat bihurtu da, bai estatuan bai Europan, baita Europako estatuetan ere. Adibidez Danimarkan, Mette Frederiksen lehen ministroaren gobernuak sare sozialak erabiltzeko 15 urte gutxieneko adina esartzeko asmoa iragarri du, bizitza digitalean gerta daitezkeen abusu eta ondorio kantegarrien aurrean adingabeak babesteko helburuarekin. Frederiksen esan duen bezala, telefono mugikorrak eta sare sozialak gure aurren haurtzaroa lapurtzen ari dira. Hau esan du, Europar Batasun osoan eragin izan lezaken reforma bat egiteko tramiteak hasi zituela iragarri zuen hitzaldian Danimarkako parlamentuan. Danimarkako gobernuak gainera 13 eta 14 urtetatik beherakoek plataformetara gurasoen baimenarekin bakarrik sartzea proposatu du. Haurren bizitza digitala ezin dela enpresa teknologikoen esku utzi azpimarratuz. Batez ere bere gurasoen esku jarri beharko genuke, baina hori beste kontu bat da. Gobernua hori izan da niri iritzia barkatu. Gobernuarentzat algoritmoen eta jakinarazpenen mendekotasun txikiagoa duten ingurune osasungarriagoak sustatzea da neurriaren helburua. Aldi berean ere Europako Parlamentuak ere norabide horretatik doa, konkretuki Europako Alderdi Popularrak, ojo, zentzuk daukan gauza bat esan du Europako Alderdi Popularrak. Eske Europakoak beti zentzu gehiago dauzkate Espainiakoak baino. Kasu honetan Espainiako eurodiputatu bat izan da Pablo Arias, Europar Batasun osorako 13 urte gutxieneko adin komuna esartzearen alde egin duela, 16 urtera arte gurasoen baimena eskatzearekin batera sare sozialetara sartzeko. Barne merkatuaren eta kontsumitzailearen babesaren batzordea onartutako txostenaren helburua da adingabeen babesa indartzea eduki kaltegarrien, mendekotasun algoritmoen eta abusuzko merkataritza praktiken aurrean. Esan behar dugu ere, gaur egun 13 urteko gutxieneko adin hori bada Espainian eta baita ere aldarrikatzen dituen gauzen artean, Ariasek esan duela, indarrean egoteko neurri gehiago behar direla. Konkretuki eta esperto legal bezala azalduko dizut Espainian direla 14 urte, datuen babesarako legera arte, eta Europako erreglamendu orokorra jartzen duela zati bat 13 eta 16 artean. Estatu bakoitzak aukeratzeko aukera dauka, justu non jartzen duen adina, adin konkretuan jartzen duen, eta Espainiak kasu honetan aukeratu zuen 14. Orduan, egin nahi dutena da limite hori, zati hori kendu eta 13 urtetan jarri guztientzako. Bere logika ere izan leke. Horretaz aparte ere, kasu honetan adinaren kontua sari gara, baino eurodiputatuak ere adingabei zuzendutako marketinga eta kidfluencing deitutako, kidfluencing deiturikoa debekatzearen alde egin du, baita gurasoen baimenik gabe adimen artifizialeko gorabeetarako sarbidea mugatzearen alde. Azken finean, ez da bakarrik adinaren kontua, baizik eta neurri zehatz gehiago jartzea eta indartzea, adinaren kontuan nola betetzen den. Orduan, hor dauzkagu hildo beretik doazen bi ikuspuntu eta bi proposamen, ez? Eta espero dut aurrera jutea, ni aitatxo bezala, kezka handiak dauzkat, eta gainera zoritxarrez batzutan ikusten dugunean berriak, ikusten dugu hori kontsekuentzia nahiko larriak dauzkala, ez ditu kontatuko, batzuk badakizute, zeintzuk diren, baina kontsekuentzia nahiko larriak, orduan, gauza beraz garrantzitsua da horrelako gauzak aurrera ateratzeko. Hildo honetan ere doa baita Europak aurrera eraman dituen akzio batzuk, kasu honetan Europar Batasunaren berrian kontatuko ditugunak. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar.
Kasu honetan Europako batzordeak ikerketa bat ireki die enpresa batzuei dela Snapchat, YouTube, Apple Store eta Google Playri, eta zergatik, adingabeengan izandako inpaktuagatik begira ezazu. Horrela da, plataforma horien 55 milioi erabiltzaile baino gehiago dituzte Europar Batasunean, eta zerbitzu digitalaren legearen arabera aurrak babesteko aplikatzen dituzten neurriak justifikatu beharko dituzte Bruselan. Zehazki, hiru ildo ezberdinetatik dijoazte, Snapchatek drogen eta bapeadoren salmenta nola prebenitzen duten ikertzen ari dira, baita tabakoa hor sartzen da eta bar. YouTubek berriz adingabeentzat kaltegarriak diren edukiak edatzeko salaketaren aurrean bere gomendio sistemaren funtzionamendua azaldu beharko du. Beta nahiko. Eta Apple eta Google eduki sexuala edo apustu edukia duten aplikazioak deskargatzea eragosten duten mekanismoak zehaztu beharko dituzte, baita adinaren arabeko sailkapenak denda digitaletan nola aplikatzen dituzten ere. Niretzat, hemen dauz nahiko meloi handi, alde batetik Snapchaten kontuan, Snapchat ez dakit erabiltzaile gehiago dauzkan Europar Batasunean, baino egia da Instagramen ere adibidez ikusita dauka bapeadoren eta horrelakoren iragarkiak batzutan nahiko zutiak, beste batzutan ez, baina hor daude, orduan baita ere hor ikertu behar da zergatik dauden eta adingabeek ikusten ari dituzten edo ez, suposatzen dut salaketa bat edo baten bat egon dela Europako batzordeak hau martxan jartzeko, baina niretzat meloirik handiena izango da YouTuberen kontua. Nola lortuko du Europako batzordeak YouTubek, Googleek azaltzea nola funtzionatzen duen bere gomendio sistema. Ni de coña, baina ni de coña. Nola dituzu Kidfluencers? Kidfluencer horiek, bai. Kidfluencerrak dira, influencerrak baino adingabekoak. Bai, berriro ere nire iritzia hor utziko dut, eta ez dute zer gehiago esango, baina ez da ona. Hombre, azkenean, gainera... Hobeagoak eta txarragoak daude, hori beti bezala, baina orokorrean... Bai, Kidfluencer hauen kasuan gainera normalean bere gurasoak dira hor atzean dauzenak duela ez dakit 50 larogei urte larogei esan beste baina 50 irugei urte gertatzen zen bezala guztiak nahi zutela el niño actor Macaulay Culkin Macaulay Culkin geroago izan zen baina bueno bai, hor talentuaren nerabe baten edo adingabe baten talentua esplotatzeko hildo hori jarraitzen dutela guraso batzuk, eta gaur egun ez da alde batetik telebistan ez da hainbeste aldatu, behase La Voz Kids y Masterchef Junior, eta bestetik pasaden mendea bakarrik gertatzen zen telebistan eta zineman. Orain ere interneten. Badakizu, broadcast yourself. Hori da. Baino yourself. Ez your kid. Hori da kontua. Beraiek horrela hartu dute. Niretzat gurasoen arloan hori da kontua. Eta gero baita ere, YouTubek nola areagotzen duen kontu batzuk. Teknologiari buruzko beste berri batzuk dauzkagu formatu txikian komentatzeko berri askarretan. Berri askarrak, sarean zehar. Eta kasu honetan berri askarrak hasiko ditugu baita ere, sare sozialei buruz hitz egiten. Instagramek PG-13 motako kontrol bat aplikatuko duelako 2026tik aurrera adingabeek ikusten duten eduki osorako. Bai, horrela izango da, Instagramek sistema hori erabilko du Amerikako estatu batuetan deitzen den PG sistema, eta pelikulak erabiltzen pelikula kalifikatzeko edo eduki audiovisualak erabiltzen den sistema bat, eta horrela ikusiko ahal izango dute beren edukiak zeintzuk izaten
dute edukiak noski nerabeak edo adingabekoek ezin dituztenak. Sare sozialak ere iragazkiak zabalduko ditu, nerabeak hizkuntza indartsua, jokabide arriskutsuak edo drogei, alkolari eta indarkeriari buruzko erreferentziak dituzten argitalpenetara sar ez daitezen. Gainera, bilaketak, mezuak eta kontuen gomendioak mugatuko ditu, material desegokiarekin eta gurasoei tresna berriak eskainiko dizkie kontrol hori areagotzeko. Beraz, berri ona, baino betikoa ez. Orain arte ez dute behar zutena egin, horregatik bapatean, prisa emate. Cuando veas las barbas de tu vecino cortar Snapchat edo YouTube, edo Instagram, edo nahi desuna. Kasu honetan Instagram, hori, lanean jarri dira. Espainiako gobernuak kasu honetan editoreak konpentsatu nahi ditu alia adimen artifizialaren entrenamenduan beren lanak erabiltzeagatik. Espainiak lehenik eta bain atera nahi du adimen artifizial propio bat, izen honekin, alia eta... Hori ja kontatu genuen. Berri batean komentatu genuen, entrenamenduan erabilitako edukiak dituzten egilei ordainketarik adostu gabe, alia kaleratu ondoren, esekutioa Norvegiako eta Herbehereetako ereduetan oinarritutako ordainketa sistema bat negoziatzen ari da editoreekin. Norvegiarrek urteko ordainketak dituzten lizentziak aukeraten dituzten bitartean, Herbeheretarrek ereduaren erabileraren araberako diru sarreren banaketa planteatzen dute. Espainiak 2 formulak aztertzen ditu, bidezko konpentsazioa eskaintzeko eta adimen artifizial subiranoaren garapenean egile eskubidei buruzko gatazkak saiesteko. Beste plataforma batzuentzako oso berandu izango da horrelako neurriak jartzea. Berandu baita ere datorren bezala Google bilaketa emaitzen iragarkiak eskutatzeko aukera emango duela asterisko. Bilatzaileak testu iragarkiak erakusteko modua aldatu du. Navigazio esperientzia bere esaten dut hori, hobetzeko. Hemendik aurrera... Lotu izena jarri diote, ezta? Kakotxena. Vale. Guztiko dakigunez, Googleen gauza bat bilatzen duzunean, lehenengo agertzen diren emaitzak, dira babestutako emaitzak. Hori, izeneko etiketa berri batenpean multzokatuta agertuko dira. Horren formatua bateratzen du eta gehienez ere 4 izango dira orrialde bakoitzeko. Estan kolando, orain arte 3 ziren. Aldaketa horrekin konpainiak diseinu argiagoa eta koherenteagoa eskaini nahi du erabiltzaileei babestutako edukia eta emaitza organikoak bereizten lagunduz. Gainera Google iragarkiak eskutatzeko aukera ematen duen botoi bat gehitu du erabiltzaileek bilaketa garbiagoa eta publizitatekoak ez diren emaitzetan soilik zentratua izan dezake. Eta hau ez da berria, da publi reportajea. Nork idatzi du hau? Lehen diga da publi reportajea eta bestetik esan behar dizut, hau bilaketa bakoitzeko egin behar da. Botoia gertuko da, batez ere mugikorretan, baino bilaketa bakoitzeko eman behar diozu okultar, baino bilaketa berri bat egiten duzunean, hor egongo da. Halloweeneko mehatxu bezala hor zure bilaketetan beti mehatxu ziragarkiak jartzeko. Titulol. Zuharrituta geratu zara nire interpretazioarekin. Guztiz. En fin, sorpresa, bueltatu da programa honetara, ni ez dakidan berri bat komentatuko dugulako, ziurrenik ja irakurrita daukadana, baina nor daki? Nor daki, beitu zukaipatu dituzu koltsoiak, osasun wearable sistema berriak bezala, baina... Barkatu, arlo horretan denetarik ikusi ditugu, anilloak ikusi dugu, erlojuak, ikusita daukat ere, eta etxeko tresnak, etxeko tresnak, eta hori... Incluso kontu intimoak ere. Komunera iritsi dira, Iñigo. Baina, hori komunean, japonekoek erabiltzen dituzten komunak horrelakoak dira. Ez hainbeste. Ez no ez hainbeste. Beitu, hainbat hamarkadatan gernu analizia
funtseskoa, diagnosti tresna izan da medikuntzak. Hau da, medikuntzan erabiltzen dute el análisis de orina, ez? Jakiteko, zure osasuna ondo doan, edo ez. Baina, bueno, hori, nahiko zaila da ateratzeko, azkenean, zu zaila ateratzeko, pixa egin behar duzula pote batean, hori da, nekagarria eta noizbenkakoak izan dira, orain kontxa formako gailu diskretu berri bat aktibatzen da automatikoki, lagin bat biltzen du eta kartutxo trukagarrien bidez aztertzen du, da impresora bat balitz bezala. Eta gero, zuzenean, bidaltzen ditu emaitzak, aplikazio mugikor batera, wifi bidez, eta hori guztia... AWS bidez, por cierto. Eta hori guztia erabiltzaileak inolako esku hartzerik egin gabe. Hau da, ez duzu ezer egin behar, bakarrik kontxa moduko dispositiboa jarri zure inodoroan, eta pixa egiten duzun bakoitzean, kartutxo batekin analizia egiten du. Eta hori, deigarria ematzen badu, beste gailu bat, urrats bat arago doa. Komunera ainguratzen den gailu bat da argazkiak egiteko, zure kakari argazkiak egiten diona. Hau da, zure hondakinen bidez bidaltzen dizkigun seinalean deskodetu behar ditut zentsore batzuk eta kamera bat erabiliz, esteetako osasuna, hidratazio mailak eta baika ere odola aurkitu aldu. Eta informazio hori guztiarekin zure osasuna neurtzen du eta esaten dizu kakasarra. Osondo. Denboraz noiko larri goaz, orduan ez naiz hemen lusatuko ez du merezi, baino a ber, bere Basenekien ez neukan irakurrita hor puntu bat zuretzat, baino parte batetik ondo, hau da, osasunen kontuak zaintzea beti ondo dago, baino, en fin, hau batez ere, gauza bat esango dut, ez da internetera konektatu behar, por Dios, mesedes, Bluetooth bidez egitea komunikazioa. Wifi erabiltzen du. Claro, adimen artifizial bat egongo da, hortik zure kaken argazkiak analizatzeko. Badakizu inigo, adimen artifizial ez badoka, kaka bat da. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu, infoabildua sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. A ver, no nos vamos a echar flores a estas alturas de la vida, baino esan behar dut, mikrofono itxian komentatu dugula, programa hau nahiko borobil, nahiko polita geratu zaigula, gai asko, oso interesgarri, instituzetan pizkat kaka egin dugu, baita ere kaka aztertu dugu, en fin, gauza asko programa honetan. Borja Arbosa, eskerrik asko eduki zoragarri hauek nirekin komentatzeagatik, eta bi asteetan, espero dut gehiago egotea hemen sarean zearen. Eskerrik asko inigo eta entzule guztioi urreko programar arte. Eta kontuz jun komunera. Bai. En fin, eskerrik asko ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon dena, eta erratietan dauden koizpen eta teknikari taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik batzutan ez dela erreza. Esan behar dut. Urrengo saioa, bi aste barru, ja Halloween pasata, esango dut, azaroan murgilduta egingo dugu, eta bitartean, sareanzehar.eus webunean dauzkazue gure programa, gure aurreko programa guztiak. Eskerrik asko saioa entzutegatik, eta urrengora arte, agur!